Abuztuaren 12an, zerua benetako ikuskizun astronomiko bihurtuko da. Eguzki eklipse oso batek Iberiar penintsularen iparraldea zeharkatuko baitu. Hori gertatzeko eguzkia, ilargia eta lurra zehaztasun milimetrikoz lerrokatu behar dira. Ikus dezagun zer eklipse mota dauden eta zergatik gertatzen dire. Eguzki eklipsea gertatzen da ilargia eguzkiaren aurretik igarotzen denean eta eguzkiaren argia estaltzen duenean, osorik edo zati bat. Horrek itzal bat sortzen du lurraren gainazalean. Eklipsea osoa denean lurrera iristen den itzala oso kontzentratua da. Horri, umbra deitzen zaio, ilunena den eremua. Umbra kanpoan dagoena penumbra da, itzal arinagoa. Bertan eklipsea partziala da. Eguzkia oskada bat emango baliote bezala ikusiko dugu. Bi eklipse mota hauek ikusiko ditugu abuztuaren 12an. Baina bada hirugarren mota bat. Eklipse anularra edo eraztun eklipsea. Kasu honetan, ilargia lurretik urrunago dago, apogeoan, eta ondorioz txikiagoa dirudi. Horregatik, ez du eguzkia guztiz estaltzen, eta haren inguruan argi eraztun bat agertzen da, su eraztuna deritzona. Eklipse mota hau, Iberiar penintsularen hegoaldean ikusi ahal izango dute 2028ko urtarriaren 26an. Gurean berriz, partzial gisa ikusiko da. Eguzkiaren diskoaren 175 inguru estalita. Baina hori aurrerago izango da. Zer ikusiko dugu Euskal Herrian aurtengo udan? Gure lurraldea privilegiatua izango da. Bilbo eta Gasteiz umbra eremu barruan egongo dira eta eklipsea 100%ean eklipse osoa ikusiko dute. Aldiz, Donostia, Iruña eta Baiona penumbran geratuko dira. Eklipse partziala izango dute, 89%tik gorako estadurarekin, baina ez erabatekoa. Horrexegatik, gure lurraldea fenomeno ikusteko leku onenetako bat izango da. Baina badakizu etorkizunean ezin izango direla ikusi eguzki eklipse osoak, arrazoia da ilargia pixkanaka lurretik urruntzen ari dela. Urtean 3,8 zentimetro inguru. Beraz, 600 milioi urte barru, distantzia kritiko bat gainditzean, umbrak ez du lurra ukituko. Ondorioz, eklipse osoak desagertu egingo dira, eta soilik eklipse anularrak eta partzelak geratuko dira. Gogoratu, eklipsearen unerik gorena 8:27 inguruan izango da. Eguzkia horizontearen gainetik 8 gradura dagoenean. Bilatu mendebalera edo ipar mendebalera begira dagoen leku ireki bat. Eguzkia oso baxu egongo baita, eta edozein oztopok ikuspena galarazi dezake. Eklipsea iluna barrarekin batera amaituko da, 9 eta 19.